Kaixo arratsaldeon eta ongi etorria berriro ere Euskal Herria Bilduren albistegi honetara. Gaur urriak lau da eta horrek esan nahi du gaueko 12tik aurrera kanpainaren hasiera edukiko dugula. Bihartik aurrera jada kartela jartzen eta bozkak eskatzen hasi gaitezke. Hortaz aparte, eragile ezberdinekin elkartzen hasia gara. Adibidez atzo, Labekin elkartu ginen. Ikuste ezagun bideoa. Euskal Herria Bilduko hautagai eta gobernu taldeko kideak Euskal Herriko hainbat sindikatu eta eragile sozialekin biltzen ari dira egun hauetan. Bilera erronda honen helburua bizi dugun krisi egoera larriaren diagnostiko oso bat egin eta proposatzen dugun irtenbidearen inguruan iritziak elkartrukatzea da. Azken egunetan, besteak beste, Komisiones Obreras eta Eneko ordezkariekin elkartu dira Euskal Herria Bilduko kideak. Atzo bertan, LAB sindikatuarekin bildu ziren. Dakizuenez, orain bertan izan dugu bilera bat lan sindikatuarekin, sindikatu guztiekin egiten ari garen errondaren barruan. Uste dut, nonbait murriztu behar baldin bada, murriztu behar dela privilegioetan eta ez eskubideetan. Gaur goizean, politika egiteko beste era bat dagoela adierazi dugu, gure konpromezu etikoak indartuz. Euskal Herria Bilduko hautagaiek klase politikoaren portaera zintzo, eraginkor eta gardenaren aldeko konpromisoa sinatu dute gaur goizean Gasteizen. Laura Mintegi lehendakari gaiak eta Xabier Isasi eta Belen Arrondo zerrendaburuek sinatu dute kontratu etikoa izendatu duten dokumentua. Bertan agertzen diren 11 konpromisoak Euskal Herria Bilduko hautagai guztien jardueraren oinarri izango direla adierazi dute. Zintzotasuna, zuzentasuna, leialtasuna, eraginkortasuna, gardentasuna eta erstura ekonomikoa eta noski zerbitzurako gogoa dira jarduera politikoa zuzendu behar duten oinarri printzipioak. Printzipio horiek dira Euskal Herria Bilduko ordezkari guztiok euskal gizarte osoarekin hartu dugun konpromiso etikoaren oinarria. Gogoratu, gaur gauean kanpainaren hasiera izango dugula. Horregatik, gure spota ikusteko aukera izango duzue Euskal Herria Bilduko webgunean. Adiegon, paperezko gazkin honi urrutira iritsiko bai da. Agur eta bihar arte.